Araitzen, denetatik, ebi asko primaveran da, udan, bero desente. Euritxue generalean, udaldean egualdi honak izaten die, baino eurie askotan. Segun, claro, aurtengoa bintzat izan du da, ebi ikaragarri, behan dueno, uste ginen ez ginela ezer bilduko. Gero bero batzuk egin zituen ondik, gero lehorrean egon du ga. Aspaldi honetan txarra, oso desberdinak. Hombre, azpiruz zigonea, igual txu. Guazak, hemendia azpirutze daude, igual 200 metro altuko dau. Epelxagoa hemen, azpiutzi gora negun hotzago eta udan berogo, eta lehorrago, bai, eta nabaritzen da. Beti hotzagoa da, klaro, altugoa, eta lekun berrietik honea diferentzia handia dago. Beti fresko xugo goran, lekun berriko eta azpirozko portoko punti guri. Egoaldie normalean Gipuzkoa nabaintzen digu hemen. Hor, kopeta beltza hartzen badigu. Euskal Telebista gehiena, baina, Gipuzko aldea gehiena. Donostin galerna denean, haundi xamarra balen bada hemen nabaritzen da, bai. Bestaldea berriz, beste aldeko egualdie, Iruña aldeko egualdie hemen, ego haizea denean igual pixkoat baino, bestela ez. Generalean Gipuzko aldea. Nola da, País Basko zen, hemengo... Errexago, bertago, esan badi, jorritu paga. Zehara, mailioara. Txaparra da bat horre, ikusten badakizu, etorriko tedan zea, horrea behiratu hor. Pues ez dakit xirimiri, guk Lambroa esaten digu, ez dakit beste tokitan nola esaten den, eta intze horrei guk basure esaten diu dere bai. Intze de bai, bino basure igual gehiago. Gela izotza. Normalean, gela esan da asko enten diture ez. Mukutsa esaten zaio, negu handa hotza azaltzen da, bagadekin eta mendia zurituk eta ikusten dielik, mukutsa.